zirrara, energia, indar berezia, besteak beste, ikasturtea amaiera baita gaur! Biru zen, hori da! Zakitz, barregin edo negar. Arrea la negar, doniño horrezek ere zuten zuen ez da? Bai, ikasturte ona, balantzea, notak ematen hasiko bagina oso ona, Ikasturte erra gozatu dugu, ondo pasatu dugu, eta aurrerantzean ere segiko dugu, hortan oski ala nahi genuke behintzat, lehiakideak bikain aritu dira, zaku erraldoi bat ere banatu dugu. Asko gustatzen da zugaz egoti, Baita niri ere ilazki eta jotxaloak hor, mesedez. Bai. Asko, Bai. Nire tertzek gogora, ikasturte amaiera eta ikasturte amaierako festak eta 10 urte nituela, hor, ekitaldia egiten zen, ikastola behintzat, antzerki bat eta 10 urte nituela, tokatu izaidan protagonista izatea antzezelanean. Bueno, tokatu izaidan, esan zuten, norbaiten nahi du, inork ez zuen nahi, antxon zuk egingo zutanik. Badoz, egingo du nik. Kasia, no, izan izen. 10 urterekin, betargo jantzi, akordoia, eta antxe, eta 20 urte geroago, mihilu zen, ikasturte amaiera aurkezten. Espero dudana gaur, jendaurrean, ez dudala botaka egingo. Dato zela gure lehiakidea, mesez! Miriam Mertxe, Alex Jon, Inigo Honeka, eta jendeak zion, eta hori gidoia ez tegarren, eta ez hori zon da. Efektu espezialak eta beste. Miriam Mertxe, Kaixo? ikasturte amaiera? Bai. Bueno, zuen bide aseran gabiltzan arren, ezta? 3. saioa. Bai. Eta aurrezko badera asmatuta. Mila, Bai, oso pozik. Pozik, ezta? Bai. Zuek diruarekin, ze asmo zenuten? Diru asko bada, asko ja oin ez da bote handi, baina, ni esan nuen apur bat lasai bizitzeko erabiliko nukela. Oin behintzat karrera bukatu, masterra inbar dut, orduan, Ja, gauza asko dira, ezta? Hori pixka bat bizimodu lasaiagoa finantzatu, hori da proiektua. Hori da, eta gutxi bada, parkatu. Ez, bidaitxoren bat edo. Bidaitxoren bat, nora? Japonera ustetuko lizeek. Bai, Bai? Betianik aukidut hor. Mertxe? Dan gutxiago egin. Bai. Apur bat gutxiago. Denbora pasario alabarekin. Ja, ze aritzen zara batera eta bestera, antzezlanak, eta... Eta beti zaten da, nire pasioa da, baina, sofan egote ere, gustoko dugu. Ia, ametxoi guztiak bihurtzen diren, zakit gaur, beste batean. Animo, zorte, honi zara. Gerrik asko. Ondo, Alex Jon, ondo zauz. Azkena, oso... Ikasturte amaiera, kasia, no, harin zurruri jartzen. Jotxalo batzu, mesedez. Ari da! Alex eta Jon, ze moduz? Ondo. Kigarren eguna, klaro, guretzat oso unkigarria da. Hemen gauzelako egunero. Zuentzat bigarrena? Bai, bueno. Obie, espero dezagun lehenengo baino, Alex, alege osondo joan zareloko programia edo zer? Bai, bueno. Ikusiko da berga urten guzta. Zuetek, Alexek adirazpenak egiteko dauka oso modu kirolistikoa. Legia, partida maieretan, bai, esan, saietu gara eta aritu, baina... Jon, finalik ez, baina sailkatuta bai, hemen egoteko aukera. Bai, berdiz sailkatzeko aukera daukeun. Osondo, esan dugu, herriko lagunek eta betiko lagunek, eta ikasten, ingenieritza mekanikoa ikasten, Alex, eta Jon medikuntza ikasten. Ondo. Gero zer nahi, Jon? Ze barkatu, Alex. Ingenieritza mekanikoan dago bide bat, eta bakarra, edo? Bueno, ez dezu hor lanbide diferentek. Ja, zu zertan, nahiko zenuke aritu? Legoengo karrera bukatu eta gero ja. Abegia, proposatu dit galdera bat egiteko, egin dio galdera eta ez, horrenik ez du erantzun. Espezialitatea, Jon? Goengoz, familiarra, gustatzen zait, baina ez dakit. Oso ondo. Familia medikua. Bai, ondo. Ongi etorri? Eskerrik asko. Inigo eta honeka, Gabon, ongi etorri, zer moduz? Ondo. Nondi gatoz? Oñati. Bi oñatiar galeratu genituen aurrekoan, eta beste bi sartu dira. Releboa. Oñatiar kupoa, ondo, betetak era dain, alegia. Nolatan animatu gara, zuen artean ze lagun, adiskide, senitarteko? Herriko ezagunak. Ezagunak. Zenideak dakigula, ez? Ez, hori da. Igual gau ez pakon, edo? Pako izaten da jendea ezagutzeko lekuan oñatin, ez da? Ados, eta lago batean berotu. Joan gara, kontuz. A ber, esan behar hau, bai? Ni berez beste pertsonatekin etorteko nintzala. Edo ez. Orduan, Josuri agur bat emendik. Bai. Josu zen zure bikotekin izatekoa? Bai. Gaixo dago eta zizan dut. Gaixo tuina eta azkenean ni. Bai, baina ondo dago, edo? Ondo dago. Ados. Bai. Bai. Gubeto. Zola! Animo, Josu! Eta gainontzean, zu haritzen zara, Inigo?
Edo oraindik ere ikasten ari gana? Ez. Gradua jartzen du, graduatua, ja. Bai, Zertan? aspaldik. Lehen hezkuntzan eta jarduera fizikoan eta kirolaren zientzietan. Soinketako irakasle edo? Horra, bideratuta pitxin bat ikasketak, baina... Gero? Oinatiko gaztelekoan nabil lanean. Begira. Oso guztua. Eurai agur bat hemendik, bereziki iartein nagusixei. Eskatu inozkeak, así que... Bai ez da, plazerra da beraren lana egitea. Bueno, bai. Bereziki soldata apur bat igoko baligu, eta bar. Bueno, bestela saku eruan da. Baita ere, honek azu? Ni kasetaitza ikasiot, baina oin herri eskola nabil 3 urteko umiakin jantokiko begirale. Jantokiko begirale? Ai, 3 urteko politxek, 3 urteko txuek. Kantzaua be, bai, bai, politxe. Arraia dagoenean, eta jan, eta... Eta, bai. Bueno, ia, bazakua eramaten dugun? A ber. Edo ondo, pasa sikiera. Apabikote, ongietorri. Ongietorri, 1000 sakuan gaur! 8.600 euro! Gogoratuko dugu historia egin dugula, Miluzen, zaku ikaragarri bat anatuta, ia azken programan banatzen duen beste bat. Arrasto. Txe! Horrena? Parkatxu! Usurbilgo gure launak, gabon, ongietorri, publikoa. Udalegi ikastolako ikasleak. Ikasturte amaierako festara ere etorri nahi izan baitute beraiek. Publiko nagainera da, bitu aztu. Arrasto, orain bai, asegingo gara. Miriam Mertxe, lehenengo taula, estranjatuko diguzue. Euskalduna da, arabarra, zehazki. Zeledon. Mikel Landa. Bota? Zerbait? Paso. Hasieran, Sports Friends zuen izena. Zeote da? Zerbait? Ez dakit, ez. Paso. Deportibo Alavés. Alavés taldea, bai? Laura bita puntu! Aleira. Alex Jon, jarrai dezagun erantzuten, 2. taulako lehenengo arrastoa. Ez daki, geldirik egoten. Dantzarik. Begidez? Denbora. Beti aurrera. Mundua. Beti bueltaka. Gaur egun edonon, aurki dezakezu. Bai? Kotxea, ez dakit. Erlojua. Tematuta, demorarekin. Gurpila. Partekatu eta editatu, daiteke. So arrastona, hau, Partekatu. Zer? Argazkik. Bideo. Argazkiak. Hori esan dut eta? Informazioa. Oraintxe bertan egingo dugu bat, bion artean orain bai. Bideoa. Bai! Irroita bat puntu, Alexon. 3. taula, Inigo, honeka. Hau bai, Erantzuten hasi, lehenengo arrastoak dio. Institutuan ezagutu zuten batzuek. Negabezaroa. Adibidez. Zer? Zientziak. Bikota. Opa, zue bai? Oso baina oso zaharra da. Historia. Latina. Bai! Irroita bat puntu. Oso ondo. Nik ikasi nuen. Bai? Miriam, ikasetzen nuen? Bai, bueno, ikasgai bat zen, bai. Eta, zer duzu gogoan edo? Saldiren bat? Berreskurapena inbezen nuen, asiki. Bai, Bueno, ia lehenbizikoan aprobatzea ditugun inmintzioak. Artu lekua, Alex eta Jon bestaldean. Lehenbiziko erronda, bada, torreta. Dena prestum, horrelako zerbait. Presta, hori da, demora. Tempus, hori bai. Eta hasi. Argazkik. Ez. Bolita, eskuk. Ja, Mertxe, zer egiten horrekin? Liburua. Amaiketakoa. Gorde. Intxaurre. Gaztaina, Urra. Beste bat, oiet. Bigarrena. Zezena. Lotan. Oso ondo. Zezena esnatu. Ez. Zezen txikie.
Izena kendu eta... Ez, ezena ez. Non egiten dugu? Belarrajan. Hirugarrena? Mina sendatzen. Zer da? Preparadorea. Masagista. Zehazki? Fisioa. Bai, eta? Fisioa... Eta lesionatu, pazientea. Pazientea, bai. Ondo, lehenbizikoa? Urrea... Urtzintxa. Urtzintxa gurra hori. Ezkurra, hartu lekue. Urra esan dugu baina, ezkurra. Urra gabetzat, ezkurra txarri zentzat. Txerriak egiten hasi da. Eta lastoa lo egiteko, animaliek, lasto baina. Ezen erraza, Baina ondo egin duzu, Ondo? Bai, Miriam. Bat, hogeina puntu, banatuko ditugu. Hale, Jon, zuen txana orain, oinatea errako este aldean. Ia markagailua dantzan jartzen dugun. Bai, bikote? Zer bota, aukera, beldurri gabe. Denbora. Zuken. Bazaz, aurreko. Zuken. Tripia, estomagoa, urdaia... Bero. Gibela? Gibela. Vale. Sistada? Ez. Erlia? Ez. Eguzkixa? Ez. Kremia, R. Aion. Euskixa. Euskizpixak? Argixa. Bai, bueno, argixa, eta... Bai, eta? Raiosuba? Ez. Alergia. Ez. Reakzioa zein da, Aion. Elektrizidadea? Beraz, zer? Elektrokutau. R. Hirugarrena. Abeslarixa? Eta? Juligana? Ez. Bata, abeslaria. Abeslarixa? Eta korua. Bai. Korista, oso ondo. Vale. Ba. Elektrokutau. Elektrizidadea? Nola zen zagarriz? Zer da? Zer eman? Kalambria. Ondo. Elektrokutatu Elektrokutau, kalambria. Ondo. Kalambri, tenga dana, girurogeina puntu. Toki bintzio gata. Kusugu. Bueno, Inigo baikorrago, hartu lekua. Miriam Mertxe bestaldean, hirugarren erronda. Beste hiruko baten bila, Ozen, denbora. Pentsatu horrena, eta orain hasi bai. Eskalatu edo? Eskalada. Bai? Arroka. Rokodromoa. Oso, ondo. Bigarrena. Ideia bat. Ideia bat euki. Eta zer da hori? Pentsatu. Sortu. Sormena. Ez. Ikusi. Argitu. Bombilla. Bombilla. Eskupilota. Ez da eskupilota. Erremontea. Ez da erremontea. Zesta punta. Zesta punta. Ez. Ikusi. Pala. Frontenis. Frontenis. Eta zer da? Bia jolasten frontenisera. Bi jokalari Partida bat. Partida bat. Ondo. Hora, Arribi, kosta da baina bombilla irurak biztu dira. Bai, danak hirurogeina puntu. Oso, ondo. Eroglifiko batzuk. Bagizu datorrela miluzeko azken eguneko afarira. Eroglio. Eroglio dator, Ez datorri inoiz. Akatua? Ez dakit ekarriko duen? Igual zaretsu baten ekarriko dau. Ja. Miriam Mertxe, lehenengo eroglifikoa denpora. Ibaian ikusi dut. Hori da, Ana. Bai? Anaconda. Bikain. Frozeneko Ana ikusten dugu. King Kong, lehenengo parta ez dugu behar bigarrena bai. Anaconda. Oso ondo. Denbora gutxian sekulako aurrera pena. Eroglifikoa. Ondo. Bigarrena, denpora. Kondairetan ikusi ditugu. Zer da? Bobi bat. Azukrea. Bale? Nola hitz egiten du horrek? Sugar. Bale? Sugar tartalo. Kondairetan ikusi dut. Sugar eta tartalo. Bai. Mitologiako pertsonaiak, bueno, bifiter horrek inglesez hitz egiten digu, eroglifikoetan. Sugar. Bueno, ese jarriko diogu, eta tartalo. Sugar eta tartalo. Bitik bi, eroglio pozi dago, Bai, posten nahi. 1 puntu bikote. Ondo.
Ales, Jon, esan digu erogliok alegiera joango litzatekela gustora, aber zuekin joan alden, afaria eta gero. Ba, noski... Erungo zei kuadrilera? Hombre, egon bidota. Gaztetxean eta parrandak luze iraute dute, Bai. Baina behar du, erogliok apurbe eta ber uda ona izaten duen. Ales, Jon, lehenengo eroglifikoa, denpora. Ezin izan dute piztia. Venga, ziko gara. A, bada erantzunaren zati. A, kokotza. Ez, gero zer ikusten da. A, penpaina. Ka, aka, eta zer egiten. Piztia? Akatzen. Akatzen? Akabatu. A, ka, batu. Zuzen zagutzen, abeslari hori? Baina, letra pentsatzen eginen. Aikata, apple pen. Zutu ikusi? Erakutsiko dizut. Bai. Liburuak eta bai, gero YouTubeko bideoak nik erakutsiko dizkiot. Bai, eskerrak. Oitzak berea. Ales, Jon, bigarrena denpora. Izotzetan ikusi genituen. Zer egiten du horrek? Ibilua. Izotzetan ikusi genituen igluak. Hori da, bai. Nola egiten du? Indioilerrak. Igluak. Ondo? Bitik bi, Egun puntu. Inigo toneka. Beste. A ver. Ondo? Eroglioren berrita zuek ez dagoazu, Zorionez. Lehenengo eroglifikoa, denpora. Neska mutil. Raina. Zer da? Sokin... Ez da izokina. Tuna baderantzunaren zati, baina non. Tuna... Neska mutil? Tunante. Ez? Tuna... Non. Tuna buruan. Ikur horrek tu. Aierazten digu. Tuna. Buah. Neska mutil tuna. Ez? Oin bai. Tunatu esan duzu, tuna, hortxean, Bigarna. Bai. Denpora. Aragia dago. Samurra. Oso. Erasunen jaunako pertsonaia Sam eta urra, Samurra, oso ondo. Eño gero ospatu, Una. Berak izan dut. Berroita har puntu. Bueno, bertako, beste herritarretako zarazu, Londonen ilaski. Etxean bezala, xe. Maiteo tiri hori, Bai, ez da? Bai. Ez du segula bisitatu. Zaugan lotxarik. Ba, oso politxea, London, bai. Joateko, mi luze bat, gure ikusle bat alegia joan da bertara, eta batean kalean zebilela, denda asko, ez da, Londonen. Bai. Bueno, denetik askoan. Denetik asko, bai, denda bai. Eta ikusi denda bat, eta ze jarratzen du hor, eskaparatean, eta begia gorrela, erabat okertuta ditula, itxu! Bai, kate bata, itxu. Ez dauz duzu? Bai. Eta ze, betorrekoak Gozo gioza honak eta sopibe bai. Jatekoa. Bai, mizuzup oso nabe bai. Mizuzup. Bai, ondo. Baserik asko bialtzea, itxu. Ondo, itxutu barik. Bai, hori ere bai, Ondo. Ikasturte amaierako festa, uste dut behar bezala bestu beharko genukela, mi luzeko eskua, bai? Bai. Bat, bi, eta hiru! Venga, danok! Esku honetan dago zure ondarea. Haupa! Eskerra gure lehiakidik animatzeko prest. Zikira ez duzue botaka egin da, ni baino gehiago lortu duzu, Miriam Bertxe, lehenbizikoa, zer tokatu zaizu barraketan? Nola du izena argaziko pertsonaiak? Donkey Kong, Dotakon, Takoton edo Motaton? Dotakon. Dota, dubido. Ez da gizu? Abu, ez que oso zarra da. Bai. Dota, dubido. Publikoak? Ba, oso bolitxean. Bigarrena. Ze herritako plaza da hau? Aia, Astigarraga, Morga edo Gamizfika? Ez dakat ideiari. Bai, bat? Gamizfika. Gamizfika? Herre batea. Aia. Aia! Morga. Astigarraga da, ba? Entzun?
Etxepe! Ondo, nola du izena kantuak? Dultzaina, txistua, alboka, festa? Alboka. Etxepe gaude gu, norazo azu! Bai. Oso ondo. Gene batzuk? Taurrera, nola esaten da bizkorra fina, legazpin, zizkaina, biruta, perkaxa edo aluixa? Bota. Perkasa. Ondo. Te batzuk. Zer tokatu zaizu barraketan gogoan izan, Nork zuzendu zuen Kane hiritarra filma? Alfred Hitchcock, Orson Welles, John Ford, James Cameron. John Ford. Orson Welles. Argazkian dago. Ondo. Ondo. Te batzuk. Entzun? Hau gorka da, ez da? Kener? Zakit? Kener, hau Kener da, bai. Zenbat aldiz entzun dugu? Aleluia. 2, 4, 5, 6. 4. Ondo. Ondo. Miriam. Zer tokatu zaizu barraketan? Tamainak ez du bermatzen onena izatea. Ea ba? Bai? Saietuko gara? Saiatzen trebea zaret, ez duek, Bai. Tombolako opari handiena. Zer? Batxutan da oberena, ez. Ez. Ai! Bueno, Vale. zuzen erantzun eta askatu. Bai. Nola du izena argazkiko pilotuak? Andres, Andreas, Ander, Iñaki. Andreas, esango nuke. Ander. Bilariño. Eta aukera. Zenik esan dut. Errazko aukera. Ares, Jon. Tombolako opari handiena gutxitan da oberena. Bai. Espero Ba, da. bai. Topa Ondo. Bueno, alere opari handiek ilusio berezia egiten dute. Bai. Alan, zeo zer txikitxo oparitu baina zu, bueno, bai, hola opari handi bat. Vale. Komo dina handi bat irabazi. Bai, Berriz. eta gutxi. Alex Jon, bigarrena beskuratzeko aukera. Gehiago irakurriko bagenu, nola da izena argazkiko pertsonaiak? Gizmo, Jerry, Claudi, Furby. Furby. Tankerakoak ziren, bai. Bai, honek izena dagoela? Gizmo. Bai, Gremlins. Hori. Bai. Zenbat arrautza jarri ohi du kiwi batek urtean? 0, 1, 3, 6. Bat. Zero. Zer? 6. 6. 3? Batzutan izan dituzte arazoak arrautza jartzeko, eta jarri dituzte kiwiak. Batzutan pentsatzen eskerrak programa hau. Azkena den. Entzun hau. Zelan da, abizena, lagundu? Kamakawibo, ole. Kamakawibo, ole. Venga, abizen hori, izena. Jordania, Israel, Sudan, Líbano. Abesti oso politxe da, Boa. Bueno, moldaketa. Zinoa, hori da. Israel. Israel kamakawibo, bai. Oso Te. Alex Jon, nola esaten da, biharamunaz estoan? Likababa, ostilika, ostikada, kaskarkatilu. Kaskarkatilu. Inigo neka? Ostilika. Ondo, bikote, errebotean. A, letra. Alex Jon, nor da argazkiko kirolaria, Nerea Mazo, Maitan Urbi eta Karmele Gizasola, Nerea Reparaz. Karmele Gizasola. Carmele. D, letra.
letrak agertzen, askatu ez da? Segi. Entzun. Irribarre bat, negar malko bat, arnaza bat, desio bat, kantaten. Irribarre bat. Apalex. Malkoitzaz, irribarre bat. Ondo. Beste bat? Beste galdera bat? Beste bat. Edo? Bai. Nongo janari tipikoa da domoda. Gambia, India, Maroko, Albania. Bai? Maroko. Errotea. Albania. Errotea. India? Gambia. Erda, marmitxe. Itxura, Beste galdera bat. Alex John. Mereziote bakarrik egoteak geroan ere bakarrik egoteko. Gontzal, egerra kantua. 6 zenburu du entzun dugun kantuak. Bakarrik egoteko, bakarrik hobe, ez du mereziote. Mereziote. Ondo? R. Gehiago irakurriko bagenu. Alex John, saiatuko zarete? Bai. Bota. Vale, literatura izan da, tristezia, ulertzen lagundu didana. Daniela Cano artista eta aktivista kolombiarraren elkarrezketa batetik hartu dugu, zuzena da? Ondo! Inigo eta honeka literaturak bai, eskuak ere laguntzen du, markagailuko tristura pixka bat konpontzen. Musikak be bai, Baita ere. laguntzen dau, Gizonena bakarrik ez, dio enuntziatuak. Nola du izena Asisko Urmenetaren pertsonaiak? Gartxot. Ondo. Dakizuenean bota, lasai. Batzuk. Nola deitzen zaie Rapanuiko arrizko eskulturei? Kalua, Naparrui, Moai, Manai? Moai. Bai. Osondo. Monolitoak. Bere etxera lagundu nahirik eskolatik arratsetan. Ez, esaten zuen, oraindik ez. Antxon Malberde kantuan, norba jarraitzen du, goizegi da, gaztetxo naiz, utzi lasai, bakea eman. Ez. Bai? Gaztetxo naiz. Oraindik ez, Gaztetxo naiz. Ondo. Segi, puntua bilatzen. Nola esaten da, kanpaia jo, itziarren, soinua atera, goldea pasatu, aitzurra pasatu edo, erruedan egin. Bai, kanpaia jo? Bai. Eta gero hori erabili, zer? Soinua atera. Aldauenak. Goldea pasatu. Goldea pasatu. Zer? Erruedan egin. Erruedan egin. Ondo? Alexion, probatu nahi? Baina tira buelta ba? Paoikote. Zein da argazkiko aktorearen izena? Itziar Gomez, Nerea Mazo, Ane Asegin Olaza edo Arantxa Moñux. Ane, Asegin Olaza. Nerea? Nerea Mazo. Ele batzuk? Saiatzen trebeak, Miriam Bertxe. Edo? A ver, venga, bauaz, a ver. Vale, bota. Kalea. Gurea. Kalea, gurea, ere, badela, aldarrikatu. Nahi dugu. Elkarlanean. Saiatu. Zer. Eta lortu! Topo dina! Markailuak adidanok, 210etako mobinak, Laudio Bilbon. Alegia, 510 bit komodin, Oñati, 300.
Ba, eutxi. Ez da bezala gara egita hemen, Talde bat agurtu behar dugu, zein da Susana eta gero. Lehenengo errondan, Miriam, Mertxe, zebek erantzuten hasi. Bizkaiko EH1 dauden graduak dira. Biologia, soziologia, ingenieritza kimikoa, kriminologia, euskal ikasketak, nautik eta itsasgarraioa, geologia, adimen artifiziala, marketing, ekonomia, fisioterapia. Bai, seguro. Fisioterapia? Soziologia. Gizarte eta komunikazio zientzian fakultatean. Biologia. Ge, esan da gainera. Do. Ingenieritza kimikoa? Zute ingenieritza esan, baina ontzat eman behar, noski. Euskal ikasketak. Gasteizera joaten da jendea. Euskal filo, egitera. EHU Gasteizen. Hori. Inigo neka. Ekonomia. Antxe dago, bai. Marketing? Bita bi. Geologia. Zemat, ge. Da komodina, erabiliko. Joan, komodina. Aukera. Bai. Nautika eta itsasgarraioa. 150 puntu. Alex Jon, zebek erantzuten hasi, eutxi, bi komodin bebai. Afrikako herrialdeak dira. Namibia, Lesoto, Djibouti, Algeria, Bhutan, Nepal, Eswatini, Bolikosta, Togo, Myanmar, Tanzania. Algeria. Inigo neka, Afrika. Namibia. Aldean, bai. Bolikosta. Alex Jon. Djibouti. Ki aldean. Inigo neka. Tanzania. Miriam Mertxe. Lesoto. Alex eta Jon. Togo. Inigo eta honeka, 3 estira zuzenak bat, bai, taula errematatzeko aukera. Bota. Eswatini. Zuzena! 150 puntu oinatira. Eta 3. errondan, Inigo, honek aztebek hasiko zarete, jakin nahi duguna da, herriko armarrian animaliaren bat dute. Amurrio, Maule Lestarre, Durango eta Falla Zarautz Ondarroa Gurain, Biarritz Donostia Lekunberri Gasteiz. Inigo neka. Durango. Bi 8. Bi 8 beltz hori da. Miriam, Mertxe? Maule? Urre koloreko lehoi bat. Alex Jon. Lehenengo komodina. Ara. Erabili. Arautzen lehoi gorri bat, eta balea bat, agertzen dira. Inigo neka. Ondarru. Balea bat, eta lehoi gorri bat hemen ere. Miriam Mertxe. Biarritz? Kolore berdeko balea. Alex Jon. Beste komodina. Agurain, lehoi bat gaztelu erdian. Inigo neka. Inigo neka erantzun bat. Tafalla. Tafalla. Kaute zinguratuta. Miriam Mertxe. Bita bi. Lekunberri izango dugu. Bi lekunberri daude eta bietan animaliak. Alex Jon, lasai erantzun. Amurrio. Zenbatetan ikusi ditugu hauek, Ja. Venga, Donostia Gasteiz. Bitako bat. Gasteiz uste dut. Gasteiz. Bai, ez dakit. Haze animali. Ez dakit. Ez que Donostia ez dauka. Bi lehoi gorri eta bi Vale, bere. orain bai! Orain bai, marka
goa, Bai. Bi oinatiar aurrena, haiek etxera, gaur beste bi iritsi. Oinatiar zalea gara gu, egia esan. Ez da posible izan, Inigo neka, ze? Josu etorri bazan igual, hobetengoan. Ez. Edo Inigorekin beharrean Josurekin etorri izan bazina zu. Hurrengoan igual. Euskalo. Ondo pasa dugu dena den, Inigo? Bai. Bai, ez da. Eta tartean txisteixoren bat ere bota, eta... Pena, jarraituko bai genuke, zuekin jolasean. Dos urbil. Bai. Geratu zarete, eskerrik asko. Jarraituko dugu jolasean oinatin. Ados? Aguas zure. Goikote, esker. Finalera eta iritsi berriak etxera bidalita gero, pozik egon zarete harro, ez da? Iritsi berriak etxera bidalita zue gustora. Bueno, iluze jolasa bai, leia ere bada, eta Miriam eta Mertxe, ondo? Ondo, bai. Taulako osatuz eta puntua pilatuta, ondo? Bai. Ale gitarrak ere? Bai, komo inelantzekin igual, baina. No, bai, osato jokatute, Bai, ire bai. Irabazitakoak, puntu gutxia horrekin zineten hori bai, beraz, eta komodunek ezago orain. Orain dagoena da, daugazuena. Ez da gutxi, Ez. Ale gitarrak erantzuten lehenak, soka dirara goaz. Demora, ze kiroletan aritzen da Aimar Etxeberria Irundarra? Txirrindularitzan. Zuzen, ze taldek abesten du, orain da zure garaia aurrera eraman asmo guztiak? Hemendikat. Hemendikatek, bai. 40 gora, Sarako idazleen biltzarreko zenbagarren edizioa izan da aurtengoa. 47. 41 garrena, zein da fosforo elementu kimikoaren ikurra? P, sondo. Zeintzu dira arte drama euskal laborategiaren siglak? AD. Adel. Zein hiritako auzoa da Abando? Bilbo. Bilbokoa. Zenbat da 200 bider bi, ken bat, gehi bi? 200 bat. Ondo. Larraulen bazaude, ze lurraldetan zaude? Bizkaia? Gipuzkoan, nork zuzendu zuen 2005ean Match Point filma? Paso. Woody Allenek, zeri esaten diogu hortzen garajea? Ahoari. Nola du izena Josu Aurreko Etxea eta Unai Elorriagak sortu duten ikuskizunak? Paso. Odola kantari, zenbat silaba ditu tximeleta hitzak? 4. Ze herrialdetako hiriburua da Belgrad? Paso. Serbiakoa, jarraitu esara zarra, aditu nahi ez duenak ez du esan? Paso. Behar, zer zenbakirekin jokatzen du atletiken Iñaki Williamsek? 10. Bederatzia, zenbat hilabete hasten dira O izkiarekin? 2. Bat! Eta 2000 Zare fora. Lapsus txiki hori, ez da romesterako. Asartu da, Miriam bere buruarekin. Bai, oso futbolaria naiz. Bai, jokatu dut askotan. Bai, Eta ze zenbakizu? 16. 16, Ondo, futbolari, dinot. Bai, zale eta... Askotan jokatuta eta... Sokatiraren tentsioa, Bai. abiadura, bueno... Alere amatik ikustat zirrikitutik Mertxen irri berri eta azte derra da, bai? Miriam eta Mertxe, Bai. oporretara goaz. Bai, kusiko gara vueltan. Eta ia laster, bada, hau pasuek, eskerrik asko! Alexo eta Ion! Ikasturte amaierako ekitaldia, jaia gaur. Zuek ere txikitan izango zenuten, antzerkiren bat edo? Bai, dantza. Dantza, ondo? Ze estilotan? Ba, Gogoan duzuenik? gogo. Ahaztu naita ere, gogoan duzuenik? Lotxarrak pasatzen genitu. Bueno, gaur lotxari bat ere ez, arro egoteko moduan gara. Bigarren saioa, finalera heldu bagi gara. Ondo legok, ikasturtea birubiltzeko, zakua banatu ez da? Bai, udarako. Zertan inbertitzeko? Nik uste gehiena parrandatan. Bai. Bai. Bueno, aleiko festetatik hasi, Oida. Bai. eta segi, denak gastatu arte. Bai. 8.650 euro gaur! Eta, tragotxo bat ez dakit, bokailoren bat, publikoari. Pintxito bat, egon. Pitxiko zurrilo bateak! Ugarren ikastora etorriak, gogo izela. Basken finalean atarian, Alex eta Jon, eta eskerrak emon etxekoei, badakigulako asko izan zaretela gabuero, gurekin bat egiten egon zaretenok, bigarren denboraldi honek ekarri digun berritasunetako bat izan delako, aplikazioa, momentu berean gabiltz, bat egiten dugu. Eskerrik asko denoi, Eta guretzat ederra jakitea hor zauziela. Eskerrik asko, gaur!
aldiz, bat egingo dugu. Alice eta Jon. Zeuek, gure erakusle, programako erakusle. Bueno, esan dugu, badator zoporrak, askorentzat, turismo apurtxu eta egin beharko duzu ebe, bai. Bai. Nora edo? Festival batea jumar du. Ah! Zena du? Arenal Sound. Bai. Ah, ondo. Han, parrandatik ere izaten da. Bai. Bueno, beste plantzu bet proposatuko zutidan hori. Euskal Herrian ibiliko gara. Ondo. Ez dakit, hartu bat eltxue, hartu itxasontzi txiki bat, eta piragua bat, ez da uarteren batera joan. Euskal Herrian bertan? Amaiketako egin, bertan. Euskal Herrian badago uarterik? Euskal Herrian? Ez da posible. Zelan zuez, Donostin zelan zuez, irlara. Hori arrasto da izan daiteke, kontuz? Ales Jon, adi. Euskal Herriko uarteak dira. Denbora. Getariako arratoi uartea da, bai edo ez. Muriola. Dunbarriak. Uartearekil. Zorrozaurre. Gaztelugatxe. Garraitz. Iger. Orenin. Urgul. Belabartze. Egiaztatu egingo dugu. Lau akats daude. Bost akats. Beste egiaztatzeko aukera bat daukazuen. Sei akats. Azken segundoak, aldaketak egin. Ales eta Jon zer? Ikasturte amaierako ekitaldia. Ideiak ez. Denbora gortuta, amaikakoa kokatuta, urrezko galdera adi, Game of Thrones telesailean agertu dira bi denbora. Samuz? Aizki. Hitz batean esan da. Nik uste denak eukitzeula bai ezen, da bai... Gero estrategia ere, zalantza bali maugagu, bai. Bai ezkoan jarri. Bai. Ono? Bueno, entaiak ondartzara, ni joango naiz, oporretan. Zale gutxarra, Ia ba. Dantxasten zara begire... Abadiako gaztelu bat dagoen lekuen, dazpian Dunbarriak. Irlak. Bai? Bai, bestan ikusten diren bi arkaitz handiaiek alegia. Uartea baitira? Itxaso zinguratuta hori da, uartea dana, itxaso zinguratuta. Orenin, bai. Arabako Uribarri Ganboa urtegiko uartea. Zuatzu ezaguna, hau bai. Baita ere? Zorrozaurre, Bilbon, irla da? Artifiziala, baina irla bai. Bilbon denetik dagota. Uartean bai. Muriola ez esko ere muan.
Barrikako hondartzaren izena da hori. 80 metro luze. Urgul, zer? Ez. Zer da? Mendie, bai. Kontxako badi hartzean, mendia, bai. Igarrez eskoremuan badakigu zer dan? Ez. Ez eskoremua zuzena da? Hondarribiko herrigunetik kilometro gutxira, Lurmuturra. Ara. Hau. Farue. Ez irla, Lurmuturra. Gaztelugatxe, zalantzak. Bai. Gaztelugatxe, bai eskoremuan zuzena da? Bermeoko lurretan eta Bakiotik gertu dagoen irla, arrizko zubitxo bat zeharkatuta iritza idezke bertara, baina... Ba, nire galdera izan delako. Uartea? Uartea, Zubitxo bat badu, pegatuta da lurrari, baina artifiziala da, bidea. Agirietan, uartea dela dio. Ondo. Uarte erakil. Ez, zer da, Jon? Herri bat, uste. Uarte erakil, uartea da? Sakanako herria uarte arakil. Getariako arratoia ere aldatu dugu momentu batean, itsasbazterreko mendia da hau ere. Garraitz irla da, Karraspio eta Izuntza hondartzen artean dagoena, eta azken akatsa, Belabartze ez da uartea, Izabako basoetan dagoen Urjauzia baizik. Ono? Ales eta Jon, 175 euro, lehenengo finalean, 1000 euro bihurtu daitezke. Ikusi duzue, hain telesaila ezaguna izan den Game of Thrones? Ez. Alexek? Nire ez da gustaz, nahi serie zara. Neupez, dinot, hemen bakarrak izango garalako munduen. Game of Thrones telesailean agertzen dira, hauetako leku bi. Zoritxarrez Bermiotorrak badakigu? Gaztelugatxe? Zer, bai edo ez? Bai, ez da. Eta Dragonstone izendatu zuten telesailerako. Lasai hiltzen ginen lehen, bai orain ezin eskue da. Ales Jon, 1000 euro irabazteko aukera. Dunbarriak aukeratu dugu. Zer dalata? Bat aukeratzatik egizan. Ez da irizpide txarra? Hortik dragoiak oso ondo pasatu aldira. Ales eta Jon, denboraliko azken finalean, azken erantzuna ikusi behar dugu honen arabera 1000 euro banatu edo ez. Zerbe gustara, Ales Jon? Gusta, bai. Gustago iraztea du, baina... 1000 euro, bai? Dunbarriak, bai? Muriola, barritan. Baina, Ales Jon, 175 euroiek, baditugu alegiko festa pasatzeko, beste. Bikain finala jokatu, eta ikasturteko azken saioa borobildu, zora garri bikote! Lehiakidei eskerrak emon, emeti pasatu zareten guztiei eskerrak emon, bigarren denboraldia izan da guretzat, plazerrez egiten dugun